Kaixo, ni Urtzi naiz eta antzerki honetan herensugea izango naiz. Kaixo, ni Jaren naiz eta antzerki honetan herritarra izango naiz. Kaixo, ni Neira naiz eta antzerki honetan izango naiz ume herensugea. Kaixo, ni Koian naiz eta antzerki honetan jakintsua izango naiz. Irabazlea. Arazo herensugea. Etorri naiz, dena zutxitzera. Denak jako zaituztegu. Jakintsu jauna lagundu. Herensugeari irabazteko gauza hauek behar ditugu. Kolore gorria eta banderak beharko ditugu. Gauza horiek hartuko ditugu. Ez naiz inoiz bueltatuko hau da beldurra. Lortu dugu! Antzerki honetan narratzailea izango naiz. Kaixo, ni Jon naiz eta antzerki honetan herritarra izango naiz. Kaixo, ni Nora naiz eta antzerki honetan jakintsua izango naiz. Kaixo, ni Gara naiz eta antzerki honetan niezizkia izango naiz. Txinan urte berriko festa ospatzen ari zirela. Beldurra dut, nien piztia dator. Eta Txinan paseo bat ematen zeudela. Soinu bat entzun ziren. Ja, duen herriak euskarriko du. Lagundu mesedez, jakintzuaren gana noa laguntza eskatzea. Zer nahi duzu? Nien piztia herrira etorri da, zer egin behar dut. Bandera gorriak jarri, zorua zorri eta etxeetan balotxoak jarri eta horrela bendituko da. Vale. Ez naiz herri honetara etorriko. Eta horrela herritarrak pozik jarri ziren. Kaixo, ni Ibai naiz eta antzerki honetan jakintsua izango naiz. Ni Igor naiz eta antzerkian herritarra izango naiz. Ni Aroa naiz eta antzerki honetan nire izango naiz. Kaixo, ni Uxue naiz eta antzerki honetan nien piztia izango naiz. Bat, bi, ja. Herensugea. Espero dut urte horietan etxea puskatzea, jendeak jatea eta urte txarra pasatzea. Ez, jango dugu. Lasai aitar, ez larritu, bazen jakintxaren nahi. Zein da zuen nahia? Herensugea iztea. Kartel gorriak jarri, lanparak piztu eta su artifizialak jarri. Bai, eskerrik asko. Niri ez didazu egingo. Zortze hona izan. Eskerrik asko. Ziko naiz. Niekan naiz eta antzerki honetan herensugea izango naiz. Kaixo, ni Gabi naiz eta antzerki honetan narratzailea izango naiz. Ni Gara naiz eta antzerki honetan herritarra izango naiz. Ni Irati naiz eta antzerki honetan
honetan jakintxoa izango naiz. Bere txinatarra. Batean, bere txinatarra zera, nien piztia, etxeak erregin zituen. Zuen etxeak erregin ditut, ja, ja, ja. Ai, ama, zer egingo dugu nahi? Jakintxoaren bila noa. Herritarra jakintxoaren bila joan zen. Egin behar duzuen nien piztia berdintzeko. Bat, zarateri. Bi, gauzagarriak jarri etxeetan eta hiru. Aldiak jarri. Baina, guztizkerik asko laguntzen. Eta herritarrak horren zuen eta nien piztia berdintu zuen. Hau beldura, ez naiz berriro bueltatuko. Bai, jauka, lortu dugu. Eta denak proiektu jarraitu zuten eta lasai eta pozik bizi izan ziren. Kaixo, ni bai naiz eta antzerki honetan eresuga izango naiz. Kaixo, ni Anaz naiz eta antzerki honetan jakintxoa izango naiz. Kaixo, ni Edenen naiz eta antzerki honetan herritarra izango naiz. Kaixo, ni Garazte naiz eta antzerki honetan narratzailea izango naiz. Ya. Erantzunaren aspaldian txinatarra asmatzen ari ziren. Hori nien piztia da. Jango zaituzte. Eta herritarrak herrik atera ziren. Nien piztia, zer... nien piztia, zer nahi duzu? Herritar maitea, zer nahi duzu? Nien piztia torri da, nola esatzen dugu? Urte berrian zu artifizialak bota, gauza gorriak jarri eta faroitxoak jarri. Urte berrian izanean herritarrak zatek izaten ari ziren. Goze naiz, eta ezin dut gehiago aguantatu, banoa herrira. Hori nien piztia da, korrika gozak prestatu. Ai, beldurra diez gauza horiei, banoa hemendik. Hauka, lortu dugu. Eta nela bizi izan ziren betiko. Ara, Kaixo, ni Mikel naiz eta antzerki honetan nien piztia izango naiz. Kaixo, ni Julen naiz eta antzerki honetan jakintxoa izango naiz. Kaixo, ni Arantzen naiz eta Antzerki honetan herritarra izango naiz. Kaixo, ni Aimar naiz eta antzerki honetan narratzaile izango naiz. Ya. Urte berri txinatarra. Herritarra jolasten ari zela, nien piztia aurkitu zuen eta beraren gana joan zen. nien piztia etorri da dena buskatuko du laguntza. Ja, dena buskatuko du. Lasai, orain noa eta dena konponduko dut. Kartel gorriak eta faroitxoak jarriko ditut. Hemendik joango naiz. Zatz? Ya.